Bai, bueno, Begoña Doña Iturria Zumarraga, nire amaren amama, da ni berarekin denbora luzez bizi izan nintzen, da Andramari, bera dendaria izan zen urte luzez, alargun geratu zen nahiko gazte eta 3 seme-alaben ama, da bere jaiotzez, Kale Barriakue, da, bueno, berarekin oindal urte batzuk ere bai, gai honien inguruen, hainbat alditan hitz egiteko aukera izan nuen. Eta, bueno, berak gogoratzen zuen oso ondo 36 eta 37-kotik 12 urte gutxi gora bera zituela izen zen, da gogoratzen dau, nola pasatu zuten martxoaren 31 Izurtzako baserri baten eskutauta. Bere aitak zeukon kamioi bat eta ari esker, mobitzeko nahiko errezibili ziren egunaietan, eta Izurtzako baserri baten baso zabila eskutauta, ni esan, eta esaben bez oso ondo ulertzen egoera hori esaten dau, da gero asko akordetan zan, Durengora etorri izan nien, erriz esuntzituta, eta berak gogoratzen zaben, bastante ondo, etxe aportuen artetik nola jolasten zabien, eta gero itxusan, paisaje horretara. Eta giz esan, guk beti bizizeu hori paisaje nahiko present, ezetik gure etxie bai, Andramarikue bera bebai, horma, beti egonda zuloz beteta gaur egun bebai, urbiltzen bazara, Andramariko elizpi eta gure etxie bebai, zuloz beteta dau, eta horrek ez dakit horreguen presente moduen, eguna haiek. Eta bueno, esan hitz egiten asko hortaz egiz esan. Suporatzen dut, ikingo zaben ondori zure ezilako guztokuk eta hola. Eta bueno, gero han bebai eguen beste pertsona bat, izango zara, diagoan inguruen. Doña Iturria tarrak, nik uste dut, zenitarte jeltzalea izen zara, ez da? Zure birraitita baita ere. Bai, harrakatu ezkero, gerra horretik bai, baina suposatzen dut hemen gerra galdu hostien hemen geratu zala Durengo batez bereziki eguen girua gaitik, gauzi bastante apal. Orduen ni ja konsientzia purban neukonerako, laro, eta marrerako, amarkadarako, gauzak erabat aldatute dugu esan. Orduen ez dut esango kontsientzia euskaldun eta bertzalie, baina gauza kuriosuz, eta augarratik etorri dena, eta nahiko presente Durangon egon dena, etxe barruen euskera zein, eta kalien beti erderi erabili izen da. Hori izen da nik usten nire amakin etzien dana zala euskeraz, eta gero kalien zala erderaz, edo nire amama eta nire aman hartin harremana zan euskeraz, eta haurek nirekin euskeraz. Horako gauza kurioso nik hori bizi dut, eta gero azten zaren nagusi izeten, pentsetan dozu zelan da zergati dan hori, eta da gerrak ekarritak ondori zuen.